Gure herriak eta mundu osoak bizi duen osasun krisia kontuan hartuta, hiru euskal hiriburuetako alkateok adostu dugu aurten ezin direla herriko jaiak ospatu. Gure kasuan, Andra Mari Zuriaren jaiak. Aurten lehentasuna herritarren osasuna zaintzea eta virusaren transmisioa saihestea da. Gure jaietan ekitaldi jendetsuak bizitzen dira, txupinazoa, blusa eta neska kuadrillak, kontzertuak, milaka eta milaka pertsona metatzen dira hoietan. Eta horregatik arduraz jokatu eta osasun irizpideak kontuan hartuz, aurten ez ditugu ekitaldi horiek egingo. Hala ere, ekitaldi batzuk bertso murriztuan egiten saiatuko gara. Zeledonek eta Andre Maria Zuriak beren lekua izan dezaten. Behin pandemia gaindituta eta berme handiagoekin, 2021 batean berriro ospatuko ditugu gure jaiak, gure eran, merezi dugun bezala. Eta Zeledonek dioen bezala, gora Gasteiz eta gora Andra Mari Zuriaren jaiak.